Bitu gina inbar dugu? Ales, egunon! Egunon! Zela konta. Egunon! Ales, hau alda irugarrena, zerra. ETV-ko bekaduna? Mima. Mima Serpa. Mima Serpa. Hau ez da ETV-koa? Hau zera, bekaduna? Nice to meet you. Mima. Nice to meet you. Good morning. From Himalaya. Himalaya? You're from Himalaya? Hombre! Hau da irugarrena! Hori bai, zer moduz? Neu naiz. Zer moduz, ondo? Ikusi aldezue. Ez bakarrik saltoa baizik eta zer egin behar dugun. Pendula egin behar dugu. Hemen gara. Bai, a bera, hemos xuz azalpen teknikoak, a bera, atzier. Hortik salto egin, salto del Ángel, azpitik agertuko ea hemen, berriz buelta atzera, en fin. Baina, hauz gora, buruz bera. Beno, Mima nire lagunan die da, Nepalekoa da, Serpa da Makalu mendie, Makalu da munduko bosgarren mendirik altuena, eta bera bizi da Arunlako baiarean. Jaiosan, mendiko borda baten, deko 8 barre bat, eta izan da, lehen Nepaliarra bukatzen 14 metotako mendiek, eta pasa 2011an eta 2013an bere anaia bai dagoa. Serpa moduan. Bai, Serpa. Askotan dira, ikusten ez diranak, baina horra goten diranak, eta gorain egotzen Bera diranak. egin ditu 8 metotako mendi asko lanean, eta azkenengo lago ja bera bukatzeko. Eta honek egin dau puente inanuz bait? Yes. You did puente before, Migma? No. First time for you. This is my first time in here in Europe. I have in Himalaya, but I never been, no time to there. Welcome Welcome to Thank you. I love in Basque country. Hau eta gero iguales, After that, maybe no love. Zer nesesia doka, Migma. Migma, we'll jump first, okay? Yeah. Good luck. Lehenengo salto egiteko prest, eta joango gara binaka. Migma, are you ready for the jump? Yes. Yes. Good. Altura dau, Prest, Migma? Bye. Prest, Ales? Bai! Aurrera! Bat, bi, eta hiru! Kriston saltoa esan behar da azkeneko momentuen, Petra galdetu dago, venga, Migma prest eta bai, Ales prest bai, eta gero, venga, bat, bi, eta hiru, eta hiru dugunean azkeneko momentua, ez dakit bildurrena baditu daude, ez da gure saltorikin, eta jode, pasada, eta joan gara nik apurtxoetari nago, gero bestea. Azkeneko momentu ez dakit... Indau gesto bat olaro. Bai. Ez da askatu bat, orduan... Gozatu duzu orduan, bai? Yeah, I enjoy with Alex Chicken in Himalaya and here in Basque country. Halako sorpresak eukin dere, itxuriko zara? Yes. Sure. Toka. Bueno, joan gure txanda, ikusi ditugu Ales eta... Gure txanda ez. Zure txanda. Venga, ala. Eutxi. Eurre. Bueno, hauek beldurrakin ikusi garren, nik uste tita salto ingo da bela, daukien bildurra, segurtasun bestekoa da, segurtasuna totala da, asteburu eta askotan egoten gara hemen, orduen segurtasuna beldurran bestekoa da. Bideza egin daiteke. 8 urte nituenetik, lehendabiziko aldia da, norbaitek zapata lotzen dizkiona. Agerra, altza bapurra eta horrek aldia, meze? Amatxo moduan, altza goanka, venga. Zer egiten duen, norberaren buruak, gainatzeko eta, ondo da! Eta buruan beste kamera bat, osea, zeba kamera dituen, dikiru kamera? Teki. Hoi da. Espera, aupai! Venga!
Impresionatzen dau, Benetan, hemen egotia bai. Da, zirrara bat, orduan, prestau. Egurre! Apoian! Egurre! Bat! Bi! Zairu! Eta gorpillean joan da, bota da hoenan. Justo albotik egonean eta joan da. Oso ona. Tapa! Hortxe. Tapa! Bueno, azesnako sensazioa ikaragarrizia. Lehendabiziko segundua dia ikara geixen edo sensazio geixen muten da benak, ez? Hor soka tensatu arte, eta gero ja, geratzen zara pendulo baten moduan buruz bera, zerua urdina, itxasua, zoragarri. Impresionantia. Egiz esan, subidoi bat, hori da, ez dago beste adjektiborik, hau deskribatzeko. Benetan, merezi dago. Eta orain, nire txanda da. Bueno, oso urduri. Ez dekot asitzik. A ber, gogoa daukat, ja, behin gozau gainetik entzeko, jauzi egiteko, zer dan ikusteko eta jakiteko, porque oin nago urduri ez dakidalako zertaz doan asuntoa. Baki jauzi egin behar dutela, baina ez dakit min emango didan ez dakit sokan sentitzeak, edo... Ez dakit. Alex, ez ikutu hori, mesedez. Enaz lofiatzen. Gauzak ez ditut pentsetan. Da orduan baiezkoa esateko pentsatu gabe, asko pentsatu gabe, eta agian hori ona da, porque hola animatzen naz, baina hola momentua iristen danean, jode, errespetua diot honi, kristona. Baloa, bere txanda. Egurre! Hau pasara! Bat! Bi! Ta hiru! Zerako salto egin dugu gure zarak, Jo, ez dakit saltu poli-polite egin dugu, Hanka bien otute aurrera eta ez dakit luzetu duz bezak, oso, estetik aldetik oso polite. Igotzen zarenean ja mildegira eta somatze dozunean salto egin behar dozula, nabaritza dozu, ez dakit, urduritasuna, baina esatu zu, salto egitera etorri naiz eta salto egin behar dut, eta azkenean ez da hainbesterako, salto egiten dozu eta handik segundu gutxira ja somatze dozu sokaren tiroia, eta ja hasten zara balantzaka, eta nik uste dut begiak itxita egin dutela salto, baina bueno, gero hau bista ederra ikusteko aukera izan dut, balantzaka nenbilela somatu dutenean, begiak zabalduko ditut. Kristorako esperientzia, ez dago atitik. Bueno, iritsi daune, nere txanda. Horriko bien saltuek, hiru saltu ikusi duzu aurretik. Bai, oso ondo, eta gaina nahiko, ondo ikusi ditut. Inbadakizu zein behar duzun, Aurrera, Badakit, klabe guztiak hartu ditut, eta, ikusiko edo. Oain nila konzentrazio puntu horretan sartuko naiz, beraz, aurpegi garraurak ikusten badi bantun zure, horretan. Konzentrazioa batik, Bai, besterik gabe. Yes! Errespetua ematen du. Osa, guk errespetu falta izugarri daukagu.
Zu dautxo, Egin dugu. Egia esan, momenturik, bakizu, gogorrena edo, zea da, hor zuti zadenean, eta salto egiteko segundu horiek, hoie dira, okerrenak. Gero behin salto egina oso azkar pasatzen da, egia esan, eta gainera, gorputza ja prest dago edo zertarako. Baina okerrena da, bi eskaloi horiek, bi eskilara horiek igotzea, hor jartzea, eta esatea, mintxea ez da batzera bueltarik. Hoi da, gero hortik aurrera, pentsa zer da nolako, kolumpion bat ibiltzea, hori da.